Bueno, guk Liderrak 2009an abiatu genuen, Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko Psikologia Sozialeko lantaldekoen laguntzarekin, eta helburua da, portaera berriak sortzea, berek sortutako metodologia bat eta erabili dugu arlo diferentetan. DBH-ko ikasleekin, enpresekin, administrazioko langileekin, 800 bat pertsonek ja egin dituzte olako tailerrak. Por cierto, ikusi dut hemen bezeroetako batzuk. Hurrengo astean Gipuzkoako Foru Aldundian emango dugu laugarrena. Aipatuko nuke berriz, ze han hasi ginen, eta urten 7. urte izango dango institutoan egingo dela. Eta, guk gaur ekarri duguna da, gure ustez, hortekan ekarri ditzakegun 4 ideia nagusi zuentzat ere erabilgarriak izan daitezkeenak. 4 ideia horiek, gure ustez edozein arlotan erabil daitezke, baita hizkuntzaren arlotikan kanpo. Hizkuntzaren arloaren barruan ez genuke ezberdinduko eremu soziolinguistikoa, edozein lekutan erabil daiteke. Gure ustez irakasleek ere erabil dezakete, gure ustez euskaltegietan gai honek pixu handiagoa izan beharko luke, badu, baina igual, esateatako momentu honetan irakaskuntzan planteatzen nahi dira ikastetxeek hizkuntza proiektuak izan behar dituztela, inguruan eragiteari begira, iruditzen zaitu hortikan ere badugula zer hartu, eta iruditzen zait, ideia hauetako batzuk, hori, berbalagun egitasmoaren barruan, nolabaiteko katea sortzeko, dinamizatzaile, bidelagun, bidelari, hor kate bat sortu daitekela. 4 ideiak sinpleak dira, berez, egunerokotasunean, ez du egin, ez du egiten, klikarekin ez egiten du besteekin. 4 ideak oso sinpleak dira, berez egunerokotasunean egiten ditugun gauzak dira, eskaerak eta proposamenak egitea. Kontua da, ea egiten ditugun metodologikoki behar bezain ongi edo arrakasta ahalik eta handiena bermatzeko moduan. Orduan, gure helburua da, guk egiten ditugun eskaerak edo proposamenak dira ekintza esanguratsuak lortzeko. Piskate, Eduardoarekin lotuta, guk ekintzaren bilagoaz, ez diskursoaren bila, ez idearen bila. Eta 4 pauso planteatzen ditugu, lehenengoa da, asmo lorgarri bat definitzea, bigarrena da proposamena egitea, eta hori klabea da, laugarrena egitatu eta itortu. Hemengo zenbat zarete bilbotarrak, besoa altzatu, hola esnatzeko eta pixkat, eta donostiarrak, badago baten bat, ez? Metroa duzue, zuen herritan. Zenbat jendek hartzen du igotze ditu eskailerak oinez, elektrikoak hartu beharrean. Bik, zuek oinez igotzen dituz, sorionak, behondi zuela, bihotza hobetu izango duzue, baldin eta ez badia eskailera gehiegi. Estatu Batuetan hori ere zigortu egiten da. Zigortu egiten da, zuen bizitza segurua, garestiago izango litzateke, eskailera gehiegi igotzagatik. Normalean jendeak saiestu egiten du oinezko eskailerak, oinez, eskailerak igotzea elektrikoak hartzen ditu. Zuen ustez, Bilbon posible izango litzateke kanpaina labur batekin hori aldatzea, ohitura hori aldatzea? Zaila. Ni dakidala Bilbon ez da egin, baina Estokolmon egin da saiakera bat eta ikusiko dugu. Audioa.
ikusi dituzu Irribarreak, ez? Jendeak gustora izan, 76%, emate dituen datuen arabera, ez dakit zientifikoki benetazkoa den, edo ez? Baina, emate dituzten datuen arabera, 3tik 2 igo zituen eskailera horiek. Beraz, egingarria da, halako aldaketa, berez, borondatez jendeak, bere borondatez egingo ez lituzkeen gauzak egitea lortzea posible da. Hor badia dato batzuk, esate baterako, eskailerako niko 24 maila kontatu ditut. 150 izango balira, beraz, helburuaren lorgarritasuna leno Eduardo Apodakak aipatu duen bezala oso importantea da. Pertsonak sentitu behar dira gai, hain zuzen ere helburu hori lortzeko, importantea da, batzutan ez gara gai sentitzen, eta orduan gai sentitu arazi behar gaituzte. Arrisku txikia, zerbait alaia, arrisku txikiarena importantea da, ze bada zarean beste bideo bat, beraien ere, automobil enpresa bat egin du, eta bestean parrapas bat montatzen dute. Parrapasa, txirristra bat. Txirristra bat montatzen dute, eta askoz jende gutxiagok hartzen du txirristra. Hori oso divertigarria da. Gertazana, nik uste dut beste konotazio batzu dituela, orduan, alaitasunak bakarrik, edo zerbait atsegina izateak bakarrik ez du laguntzen, bai? Hor gauza asko hartu beharria kontuan, eta gero esplikatuko ditugu. Planteamendu hori nola ekar dezakegu gurera? Bilbon gaudenez, aukeratu dut, interneten biratu dut, Bilbotar kuadrilla bat, batzuk, ez dakit Euskaldunak dian edo ez dakit tartean hemen zuetakoren bate ote dagoen, nola ingo genuke kuadrilla honek pausoak emateko? Guk planteatzen duguna oso simplea da, eta menatara den ideia bat, da proposatzea, berekin hitz egitea. Ondo dago, aldarrikapenak egin behar ditugu, baina aldarrikapenak egiteaz gain proposamenetara ere pasatu behar dugu. Guk, segurazki, gaiak planteatuko bagenitu, gai hau, lehen esan den bezala, gatazka ikustarazi behar dela, bakoitzaren nahiei buruz hitz egin behar dugula. Askotan, guk euskaraz hitz egin nahi dugu, baina ez diogu ondokoari esaten euskaraz hitz egin nahi dugunik. Askotan jendeak hori isilarazi egiten du. Eta gainera azarretu egiten da, besteak ez diolako euskaraz egiten da. Bololako egoera batzuk ematen da. Orduan, gure planteamentua da, eskua luzatu eta alegin, artikantira eta alegin bat egitea. Informazioa, berez, psikologiakoek erakutsi ziguten, normalean egoten diren gaizki ulertu gehienen oinarrian informazio falta dagoela. Guk gure azalpenak, guk zergatik egin edo bestearenak entzungo bagenitu, zurazki Mikelek leheno aipatu duen bezala, aurkituko genuke oreka puntu hori edo elkar ulertzeko puntu hori. Orduan, zenbat eta informazio gehiago, aurreritze gutxiago, distorsio gutxiago, pentsamendu emangor gehiago eta emozio positibo gehiago. Batzutan gertatzen da, norbaitek bulegoan ez digula hitz egiten. Oso seri ikusten dugu, eta guazten gara pentsatzen, nik atzo egin nuen ez dakit zer, agian ez zaio gustatu, eta seguraski, litekeena da, ez ikuitza ez erikusirik horrekin, bezik eta berak, errepidean ez dakit zer gertatu zaiolako, edo zapata busti zaiolako, edo auskalo izan ditezke beste kontu batzuk hitz egiten ez bali maitugu, ez dugu horren berri jakiterik. Esan bezala, gure enfokea ekintza da, guk portaera esanguratsuak lortu nahi ditugu. Nolabait, esanguratsua esan nahi dugunean, esan nahi dugu, ekintza horrek emozio positiboa sortuko duela pertsona horrengan, eta berako hain arte, eukiduen funtzionamendu sisteman, pitzadura bat sortuko duena. Arrakala bat. Oain arte funtzionatu duera batean, guk hori aldatu nahi dugu, baina zerotik egunera ondo dakizuen bezala, eta leheno Eduardo aipatu duen bezala, ezinezkoa da, guretzat, importantea da, arrakala sortzea. Arrakala hori sortzen dugunean, desoreka sortzen da, ekilibrioa galdu egiten da, sistema horretan, eta ekilibrio berri bat lortzeko joera sortzen da. Hor dakau aukera guk gehiago eragiteko pertsona o talde horrengan. Gure helburua ez da jakitea zergatik jendeak ez duen euskaraz hitz egiten. Gure helburua ez da jendeak jakitea euskaraz hitz egitea oso ona den. Gure helburua da euskaraz hitz egitea.
momentu, egoera, konkreto batean, persona horrek euskaraz hitz egitea. Eta horren arabera antolatuko dugu gainontzeko guztiak. Diskursoa erabiltzen dugu, datuak erabiliko ditugu, datuak erabiliko ditugu beti ere helburuari laguntzen baldin badiote. Bai? Aktibazio horretarako balio baldin badigute. Orduan, helburua beti ekintza. Eta batzuetan ez dugu zertan jendea konbentzitu euskaraz hitz egiteko. Nahikoa izan dakiguke, tekstu inguru egoki bat sortzea, pertsona horrek euskaraz hitz egiteko. Bai? Testu inguru, joko, dinamika bat. Horretarako, ekintza hori lortzeko, pauso batzuk ematen ditugu. Eta pauso hauen funtzioa da, ekintza hori betetzeko aukerak handitzea. Bai? Orduan, horretarako, lehenengo gauza da, asmo argi bat eta lorgarria zehaztu. Bai? Eta ados nago Eduardo lehen esan duenekin. Osea, oso importantea da, lorgarria izatea. Garrantzitsua da, pauso txikia izanik ere, lortuta gero utziko duen sensazioa, sekulako espektatibak, sekulako pausoak eman nahi izatea baino. Bai? Ikuspegi honetatik behintzat. Beraiek aukeratutakoa baldin bada, edo beraiekin adostutakoa baldin bada, askoz eta eragina handiagoa izango du. Eta gero momentu batean hitz egingo dute askatasun sentsazioari buruz. Baina oso importantea da. Zenbat eta implikazio emozionala handiagoa dukan pertsonak ekintza horrekin, orduan eta guretzat etekin handiagoa lor dezakegu. Proposamena egitea da, aipatuko duen beste kontu bat, une giltzarria delako, eta gero, badia beste bi gauza, normalean, askotan egiten ez ditugunak, bata da gidatu, alegia, prozesua luzea baldin bada, prozesu horretan, gora berak eta beste gauza sortzen dira, orduan, komenigarria da, gidaritza bat egotea edo laguntza bat egotea, eta laugarrena da, aitortu. Gure herrian, ez dakau jendeari egindakoa eta lortutakoa aitortzeko ohitura handiegirik, baina oso importantea da. Ze ekintza txiki horrek sortu duen arrakalan, guk hori aitortu eta indartu egiten baldin badugu, horrek bidea ematen du, nolabait, bola hori edo handiagoa egin dadin. Asmo argia zehazteko guk lortu genuen, erakutsi ziguten, metodologiak prezede izena dauka. Prezede erabiltzen da, osasun arloan, konselinean eta erabiltzen da, azkenean badia, medikoak ezin du derrigortu gaixoa sendatzera, ez da bizimodu osasuntxo batera matera, baina konbentzitu behar du, hartu beharreko botikak arditzan, edo kondoia erabil dezaten gaztetxoek, esate baterako, edo kontsumo kontuetan. Orduan, zer eki behar du kontuan, ekintza aukeratzen dugunean, edo ekintza saldu nahi dugunean pertsonari edo taldeari. Kontuan eki behar ditugu, zer dakiten horri buruz, zer ez dakiten, zer iritzi duten, guk eskatzen dugun portaera hori, demagun proposatzen dugula, urrengo astean, ogia, astean bi egunetan, ogia euskaraz erostera jongo zara. Gauza simple bat ezatearen. Ze pentsatzen du berak horri buruz. Txorakeria iruditzen zaio, zentzua du, bere burua gai ikusten du hori egiteko, ezagutzen ditu ereduak, eredu onak, positiboak, baditu tresnak zer behar du hori egiteko. Batzutan, behar dira aitzakiak. Tresnaretaz ez naiz gramaticaletaz hitz egiten ari. Agian egin behar dugu inkesta bat, herriko okindegietan zenbatetan hitz egiten den euskara, eta hortan lagunduko digute, edo, egin daiteke jokoa oso baliagarria da. Nola erantzungo duten ingurukoek? Zeguk hori esaten dugu ikasleari, lagunekin ez dakiz zer egiteko, baina eski igual lagunek pentsatzen dute, ¿qué hace este tonto en el euskaltegi? Perdiendo tiempo. Hori ere kontuan eduki behar ditu, eta horren arabera antolatu beharko genuke gure diskursoa, baina beti ere ekintza lortzeari begira. Proposatzerakoan kontu eduki behar du beraien posizioa zein dan. Alegia, ez badute arazoa ikusten, arazoa beharko dugu. Lortu beharko dugu esate baterako beraiek kontabilizatzea zenbat egoretan ez duten euskara erabiltzeko aukera izan darren, ez duten erabiltzen. Eta esan diezaioko gainera, eta etzazu euskara erabili egoera horietan. Ez ditugu derrogartzen euskara erabiltzera. Erabiltzen baldin badute, eta olako kasuak ematen dira, segurazki pertsona hori, segurazki ez, aktibatuta dago. Beste kaso batzutan, zentzugabeko ekintzak ere proposatzen ditugu, pixkat paradogikoak dianak. Alegia, ze zailtasun dituzu euskaraz hitz egiteko?
hauek. Nola okertuko zenuke egoera hori? Bai? Normalean, konponbidea eskatzen dugu, proposatu dugu. Kasu honetan, nola okertu? Nola okertu esan nahi du, zer ez duzun egin behar. Bai? Eta joku horren bidarrez, olako gauzak egin daitezke. Zer proposatu berrean, zein garrantzitsua da, nola proposatu. Bai? Eta hemen dakazue adibide bat. Apaizak, gotzainari, esaten dio, jauna, erre dezaket otoitz egiten duen bitartean? Hori bekatua da. Jauna, otoitz egin dezaket, erretzen dudan bitartean? Bai, noski. Bai? Gauzak nola esaten ditugun, klabeak dira. Esaten dugun hori, berriro dinot, ekintzaren probabilitatea hobetzeko da. Horren, proposamen egiten dugunean, argia, hizkuntza hurbila, ez tekniko, teknikario joera dugun bezala, piropo batzuk emon ditzakegu, arrazoitu, hau egingo bazenu, eta lortu dezakegun hau da, ekintza, ereduak eta tresnak eskaini. Atara dira pare bat ideia, lidergoa, dinamizatzaileak, nire ustez lehenengo dinamizatzaileak gero bidelariei, eta azkenean bidelagunei, lau puntu importante. Bestearekiko interesa, begirunea eta empatia, ez epaitu. Ez du euskaraz hitz egiten, auskalo zergatik, ze justifikazio, ze arrazoi bakoitzak ditu bereak. Eta arrazoia bakarra da, ama bezala, orduan bakoitza berea dauka, eta batzuk ja gaur bi ama ere. Atseginak izatea. Aitona amona atseginekin, ez dako horren beste problema egoteko. Atsegina ez diren agurekin ez dugu ez da hurbildu nahi, ez? Gurekin gauza bera gertatzen da. Eskortasuna, baikorrak esan behar duz, eskortasuna da determinismo mota bat. Eskorra baldin bazara aizkatarako da. Jendeari, nahi lanean, badakat berezeki bezaro batek, askotan esaten dira, proiektu berri bat aurkezten dianean, esaten jo, badakit ondo ingo duzula. Nola faiatuko diot? Bai? Lehenengo aldiz esan zianean, niretzat izan zen, ostras. Bai? Eta koherentzia. Koherentzia, zintzotasunaren ikuspegitik, ez eskatu norberak egiten ez duen zerbait, baina beste gauza importante bat da, norberaren bizipenak. Nik konturatu naiz, nik roi honetan sartu nintzanetik, gai honetan sartu nintzanetik, hitzaldiak ematen ditut, eta horrek ematen koherente izatera, eta horren esperimentoak egiten ditut. Jakin nuenean hitzaldia emango nuela, oporretan Portugalera joan nintzen. Eta jarri nintzen, egin ditun, ikasi nun, 15 esaldi portugesez, eta orduan, tabernetara joaten nintzenean, jarri nintzen, bidelariaren posizioan. Eta gaztelania azten zitzaizkidanean, ez, mesedez, karta portugues ez, eta portugues esplikatu edazu, ze ikasten ari naiz, eta ikasi nahi dut. Bai? Eta jode, kriston efektua dauka. Esaldi hori magikoa da, esaldi hori erakutsi egin behar diogu, ze oso ondo funtzionatzen du. Ni bentsat Portugalen oso ondo pasatu nuen, eta ondo tratatu ninduten. Kontutxo bat, pentsatzen nintzen, jode, denbora guztian nahi garela, honi bentsat ari nintzen asko eskema, hori euskeraz hitz egiteko, hitz egiteari begira nola konbentzitu, baina pentsatzen nintzen, zuei berez dagokizuena da, noait erronka izango nintzatela, zuek lortzea, zuek dinamizatzaileak zarete, da orduan, zuen erronka izango nintzateke nola lortu bidelagunek eragitea bidegileengan. Orduan, helburua ez da horren beste euskaraz egitea beraiek, baizik eta zuek dinamizatzaileok planteatzea erronkak bidelagunek bidegileekin hizkuntza erronka horiek plantea daitezen. Ditzaten, ekintza ez da hizkuntzari begirakoa bakarrekan, edo ez zain zuzen hizkuntzari, baizik eta beste erronka mota batzuk planteatuko genituzke. Hori esan da, beste persuasioaren ulertu da ez, ideia. Persuasioaren gaiarekin, hor guretzat bi autore funtsosko daude, Boboa, frantses bat, eta Cialdini amerikano bat. Diapoetan ikusiko duzue, bereien liburuen azalak, hori importantea da, Boboak azpimarratzen du ustezko askatasunaren kontzientzia. Hor bat zegoen diapo bat jartzen ez zuena, lehengunean irratian entzunuen, eta oso deigarria egin zitzaidan esaldi bat, da, posik egon nahi dut, nik nahi dudalako, ez derrigortu nautelako. Eta flipatu da gaitu nintzen, ez? Denok egon nahi dugu posik, pertsonari planteatzen nahi izan, berak posik egon nahi du, berak eragitzen dutelako, ez derrigortzen dutelako. Postazuna ez badugu onartzen posik egotea inor derrigortzea gu posik egotera,
sosaia da jendeak onartzea beste gauza batzutan derrigortzea ere. Bai? Orduan, aurkitu behar ditugu, argi dagoena da, erabateko askatasuna, erabateko askatasuna ez da existitzen. Azkenean, fiktizioa da, elkarrera ginean gaude. Orduan, guk aurkitu behar ditugu, mekanismo batzuk sortuko duten automatiko duela, askatasuna duela pertsona horrek erabakitzeko. Naiz eta denok dakigu, elkarrera ginean gaudela eta elkarri influentzia egiten digula. Orduan, persuasioan, badaude, Zialdinik aipatzen ditu 5 elemento, bata da, baiezkoa, koherentzia, esaten duguna, esateko jatetxetan, adibide batekin, jatetxetan erabiltzen dute gaur egun goi mailako jatetxetan maila eskatzen duzunean, lehen batzutan jendeak maila hartuta gero kale egiten zuen. Oain galdetzen dizute, ea kale egingo baduzu abisatuko diozun aurretik edo ez. Orduan, bai esaten duzu, bai esate horrek konpromiso bat sortzen du. Jendeak, askoz jende gutxiagok egiten du kale jatetxean. Ez da bakarrik deitzen dutela, jungo ez dianak, baizik eta gutxiagok egiten dute kale. Badago beste bat, dala konsensuak. Konsensuak normalien ez dira existitzen, eraiki egiten dira. Hoteletan, zuetako asko ikusiko zen dituzte, jartzen dutela, logela honetan lo egin duten bidaiarien 184ak eskubialak berrera biltzen ditu gutxienez egun batean. Bai? Egun batez. Ari zaizkigun esaten da, gehiengoak zer egiten duen, gu geuk ere gauza bera egin dezagun. Azkenean nik etxean, astean behin aldaz ditut haiek normalean. Orduan, hotelean ere zaite zer kostatzen, eta orduan hori pizten digute. Alegia, guk ere gauza bera esan beharko genuke. Lehen Josebak bota duenean dato positiboen erabiltzaren iruditzen oso importantea dela. Dato negatiboak eduki behar ditugu eta aztertu egin behar ditugu eta horren arabera erabakiak hartu behar ditugu, baina guk gure aldeko datuak bereziki erabili behar ditugu, ze beste batzuk erabiliko dituzte kontrakoak. Orduan, autoridadea, konfiantza autoridadean. Guztio daukagu autoridadea edo adituarengan, edo miresten dugun kirolari musikariarengan, edo autoritatean. Autoritateak esaten duena, oroar, jendeak jarraitu egiten du. Neurri batean, konstiente inkonstienteki askotan jarraitu egiten du. Eta hor, parentesi bat irekin nahi nuen, ez dakit autoridadei geratzen den, momentu honetan, nire asmoa zen gauza bat esatea, baina ja Josebak esan du, niretzat oso importantea, eta rebindikatu nahi nuen, berbalagun eta mintzalagun proiektuek ez dutela bakarrikan dirua behar, babesa behar dutela. Eta gustatu zait, iruditu zaialako Joseba Arkiziak lerro beretikan jotzen zuela. Zateateko bagerarik Gipuzkoako Foru Aldundiak aitortu zion, abadia saria eman zion, baina berbalagun proiektuek behar dute, hain zuzen ere, Josebak esan duen, iruditu zait, hito bat dela eta ondo hartu behar dugula esaldi hori eta hitz horiek eta aprobetxatu. Alegia, ze gertatzen da alkate batek esaten baldin modu herri batean, herritarri eskatzen diet, mesedez, euskara ikasten nahi dienei euskaraz egitea lehen hitza eta eustea. Zer gertatzen da alkate batek esango balu, zaterako Lasarteko proiektua, Mikelek aipatu du, Lasarteko proiektuan udalak ere parte hartzen du. Ez da herri mugimendutik bakarrikan egiten den gauza bat, udalak ere parte hartzen du. Zinegotzi guztiak igozean tabladura, dantza egitera, txaparekin, alderdi guztietakoak egozean. Horrek, edozein proiektori ematen dion estaldura izugarria da, autoridade printzipioa, hori persuasioko arau bada. Berdinen arteko eragina, gurasoek seme alabi esaten dietena, azken putz, ikaskideek elkarri esaten diotenak, askoz importanteagoa da. Orduan, gorrezatea guk horretik DBH-en laugarrenekoek ematen diete hitzaldia hirugarrenekoei, guk hortan lagundu egiten dugu. Orduan, gaina hor beste mekanismo bat sortzen da, eta nor da ni bezalakoa? Ni bezalakoa nor da? Ni neroni. Ni harin atzaizuenean hitzaldia ematen zuei, konpromiso bat hartzen ari naiz. Eta gero, batematek espiatzen bali manu, ikusiko dugu San Mameseko eskaierak metrokoak, metro hartzen bali manut, oinez igotzen dituan edo ez. Baina eskenean, hor autosalmenta teknika bat ematen da hori, tupperware eta holako kontuekin azterruta dagoena eta funtzionatzen duena. Eta gero, eskasia, beste elementoa da, zuentzat propio sortutako saioa da hau, neurri handi batean, ikaslei ere bai, horrek funtzionatzen du, aukera zuek bakarrikan daukazu, bestek ez, Lorrolinen, San Mamesen, azkeneko kontzertua, mundu guztiak ikusen egizun, edo, esate baterako, hemen hitz egiten duguna, mesedez ez hitz egin honi buruz hemendikan kanpo. Hori gazte bat esaten baldin badiozu, badakizu zer lortuko duzun. Eskasiaren mekanismoa da. Eta azkeneko beste mekanismoa da elkarrekikotasuna. Eta da, zuk zerbait ematen duzunean, normalean,
horren bikoitza jasotzen duzu. Alegia, zorra sentitzen dugunean norbaitekiko naiz eta pertsona hori guretzat desatsegina izan, zor hori kitatzeko helburua izaten dugu, nahi izaten dugu, eta gainera ez naiz ni gutxiago izango, torren gehiago ematen dugu. Orduan, guretzat oso importantea da, norbaitera joa zenean, proposamen bat egitera joa zenean, eman dezagun guk zerbait lehenengo, tabernariari eskadi ezagun kafe bat, eta gero esango diogu, yo contigo ya hablaría en euskera, tú como quieres, pero a mí déjame hablar en euskera. Eta oso zaila egingo zaio ezetz esatea, bai? Hor sortu dalako elkarrikotasun mekanismo bat. Bukatzeko, gidatzearen lehen esan dizuet, azkenean prozesua luzea izan daitekeenez, behar da, baten batek gogoraraztea, haizu, nola doa, nola geldituko gara, jarraipena egingo du, rol batzuk egon daitezke hor, nik neko banu, zuetako baten batekin afaldu emendikan 15 egunera, hitzartu beharko genuke, nor deituko dion nori, 3 egunenago, nork hartuko duen maila, nork eramango duen kotxea, bai? Oran, prozesoetan, ez badiogu nolait gidaritza laguntza lana egiten, eror daitekeo errex, eta aitortzearena. Osea, azkenean, eskatutakoaren bueltakin datozenean guk egiten duguna, bereiekin hausnartu, ea ze emaitza nola juntzaien, gustora egon diren, egingo ez bagenu zer galduko luketen, egiteak zer ekarri dien, zer suposatu izan duen, eta hortikan egiten duzuna da, biderkatu egiten duzu, horregon den energia, sortu den energia hori biderkatu egiten da. Gerta daiteke moldaketekin etortzea. Moldaketa batekin etortzen, ez egitea zuk esan duzuna, eta berak beste moldaketa bat. Onartu hori ere, eta saiatu egokitzen, eta baloratu hori. Eta gerta daiteke, eta bere oso importantea da, ez egitea ariketa, ez egitea proposamena. Holakoetan, ez sortu deserosotasunik, bai? Erantzun gizuna gugan, jaso, guk ez dugu asmatu, ez diogu neurriko proposamena egin, ez dugu nahikoa motibatu. Baina ez sortu sensazio negatibori berarengan, bai? Jo, ez dut asmatu, ostras, gozen beste bide batera, bai? Beste bide bat jorratzera. Eta beste, genukan, bueno, B plana, zan bideo bat, ez dizuet jarriko, baina denborarik ez. Eta besterik gabe gauza bat, azkeniko ideia bat, historia txiki bat. Igeltxeroak izan zaitezte. Ume bat juntzan igeltxero baten gana, ikusen igeltxero bat, eta ikusizun, galdituzien egiten izan, da, hemen, adreilua jartzen, bat eta bestearen gainean. Tiporrek etzun maite lan hori. Bigarren igeltxero bat ikusizun, eta egiten izan, ni pareta bat, ere ikitzen nahi niz. Igeltxero horrek, bueno, bere lana betetzen du. Hirugarren igeltxero batekin topo egin zuen, eta hirugarren igeltxero horrek erantzun zion, ez ni hospital bat ere ikitzen nahi niz, nire komunidadearen zate, hospitala ere ikitzen laguntzen ari niz. Pertsona horrek ikusten zuen bisioa, bere lanaren bizioa ikaragarria zala. Zuena ere, alakoa ikusten duenik. Ari gara, bizikidetzataz hitz egiten ari gara, errespetoaz hitz egiten ari gara, pertsonen eskubideetaz hitz egiten ari gara, eta ez bakarrikan Euskal Herrikoaz, eta ez bakarrikan euskaraz hitz egin nahi dugunotaz. Hemen egiten duguna, munduko herrialde askoetatik begiratzen nahi dira, Euskal Herrian, korapillo, lehen Mikelek aipatu duen korapillo hori edo trantze hau, nola konpontzen dugun. Jende asko dator, momentu honetan okerrez banaiz, 20 lagune daude, arrasatean ere ikastaro bat egiten, ikusteko hemen zer egiten dugun, nola egiten dugun, beraien herrietara eramateko. Zuen lana oso importantea da, eta animatzen zaituzte hortan jarraitzera.